Ospitaletik irten berri sustua pasatu barik aurkitu dugu Ramon, 30 kiloko kaela marrazo honek hozka egin zion atzo iluntzean. La metimos a bordo, le dimos con un mazo en la cabeza, creí que estaba muerta, la eché las manos para subir a la mesa para abrirla, y fue cuando se revió y me enganchó y me mordió. Y me caía toda la sangre, ya me puse pánico ya. Segituan laguntzera joan zitzaizkion gure Leire ontziko arrantzaleak. Nos asustamos, claro. Cogimos un trapo y hacer un torniquete porque soltaba mucho. Ondarroatik 15.000-tara zeuden Bizkaiko golkoan Ramon odol gehiegi galtzen ari zela eta larrialdi taldeei eman zieten abisua. Tuve que venir el helicóptero y ya lo llevo pa tierra. Helikopteroak Hondarribiko portura eraman zuen eta handik Bidasoko ospitalera. 8 puntu eman dizkiote besoan, baina ondo dago Ramon. Aurrerantzean ere kaelak arrantzatzen jarraitzeko asmoz. Sirva bien de experiencia para matarla bien. Antes de echarle la mano, matarla bien. Gure Leireko arrantzaleek urteak daramatzaten marrazoak harrapatzen eta sekula ez zitzaien alakorik gertatu. Hondarroan marrazo mota hauek hartzen dituzten bi ontzi daude. Urtean 600.000 tona arrantzatzen dituzte, batez ere Andaluzian saltzeko. Ostean marrazoaren hegatsak Japonian saltzen dituzten marrazo zopak ez ezik kosmetikoak ere egiteko.